Ernesto Balberde lezaman agintzen du dagoeneko, entrenatzailea jokalariekin etengabe hitz egiten ikusi dugu gaur goizean. Partidutxoak hasi aurretik, lehenengo aholkuak eta agindu zuzenak eta zehatzak. Zortzik gizoneko hiru talde egin ditu elkarren artean partidutxoak jokatzeko eta ipagarria da Inigo Perez taldekideekin batera egon dela eta antza sendatuta dago. Balberdek zelai erdian ipini du gaur. De Marcos eskuinegalean egonda bere taldean. Eta ezkerrean, aurten etxe, Balentziaga eta Saborit. Erdiko defentsak, gurpegi eta albizua talde batean, San Jose eta Ekiza bestean, eta etxeita eta Laport iruarrenean. Jokalari guztiak, saso jonean etorri dira, josean Anleku emedikuak esan duenez. Egoera orokorra, ba, ona da, eh? ona da, beti, eh, bat azten ba, eh, leku batzu dauz, baina, bueno, beti normalidaren barruan. Josu Urrutia presidentea zelaian egon da eta ia entrenamendu osoa ikusi du. Andoni mazeekin elkartu da joan baino lehen, taldeko delegatu berria ere lezaman ikusi dugu lehen aldiz. Lantalde berria osatzen du apurkapurka. Urrutiaren bigarren proiektua, aurrera doa.